te improvisa, si va lento o si vas deprisa, nunca te enteras que soy tu sombra y esa es mi manera de Bai, demostrarte. kaixo, ongi etorri Basteri Txiko denboraldi honeko laugarren saiora, eta gaur ere bi bakarrik gaude, gaur ere izango da kafe pa kafeteros, eta, gaur igual izango dugu Kafe pa publikoa, gansos. eta gure Joaneren eta Naiaren partaidetza, así que igual gaur, pues, Bai, jarri digute mikro. Eskerrik asko. eta, Larra, zu espalditik ez zaitu dela ikusten, Bai. eta zelan dana, Badira ja bi aste, abiste bezala, badiria, abistia da badira 3 aste. Ni justo bi aste egon naiz kanpoan astelehentan. Duela bi aste ez den egon programarik, ja, pasaden astean egon zen, eta ez nintzen egon, eta izan zen nahiko programa lokoa, ez da. bai, lokoa, Bueno, bai, ikusi zenuen, ez dut ikusi, oso ondo. baina zuk esan duzu. Eta non egon zara, Eta justo aste honetan egon naiz Salamancan, Salmamoko, no? Salmamoko. Eta zelan handik? Ondo, bai, sin más. Pizkat bizitza unibertsitarioa, nire lagunen bizitza unibertsitarioa, nik bizi ez dudana. Azkenean Bilbon, Ja, bizitza gutxi, no? Egin duzu. bizitza gutxi. Azkenean, Bilbon ez dago bizitza gutxi, baina Bilboko ingeniaritza eskolan badago Ja. bizitza gutxi. hor bai. Eta duzun bizitza kentzen dizute. Ja, ni azkenean que- justo nik bizi duana izan da Gasteizkoa, así que Bai, ezberdina. igual movida ezberdina. Ezberdina, bai. Eta zelan asteburua zer egin duzu? Bueno, ez asko, egia esan, egon naiz eskalatzen han rokodromoan, pizka bat. Entzun dut baita Bita, albuma, diska batzuk, album batzuk. diska batzuk. Bai. Bi igual. Bi diska. Gaur ekarriko Gaur ditugu. ekarriko ditugu. Jode, gaur eske abisatu behar dugu, gaurko programa izango dela nahiko musikala, ze justo Bai. Fonbe eta Aitor ezin izan dira etorri, eta, justo Orain, bi frikiak geratu gara gaur, eta Librotxi gaituzte. karaoke dugu hori, Bai. musika laudiora ikartzeko. Eta zuzelan, Ondo, ni ez dut ezer berezik egin. ezer berezirik, baina ze egin duzu. Zebez, atera, garimotxo batzuk edan, patata batzuk, jan, eta zera, ezin dut esan. Oi. No, si no se paga, no se promueve. Vale. Eta, Vale. Ondo. baina, eta, pasan asteko programa zen ikusi, ezta, esan duzu. Ez que egon naiz kanpoan, Bastante feka, bai, Bastante ez que feka. justo baita Salamankatik bueltan, busean, egon naiz beste gauza batzuk egiten. Eta gainera, justo aste honetan baita hasi daut masterra, Unirren. Hostia. Orduan, pues, Entonces, claro, gauza asko. respect. Baina ikusiko dut. Respect. Pues justo gaur igual, ekarri duguna izan da pasaden asteko movida bat, uste dut. Igual... Bueno, bai, Rilan ikusi dut. Rilan ikusi duzu, ezta, no? Bai. Bastante... oraintxe bertan atera duen diska izan da, ez dakit, supongo ya dakizuela zein den ikusi baduzu programa ez baduzu ikusi, mesedez, ikusi. Eta, Rosaliaren diskaren inguruan hitz egingo dugu, ezta? Ze diska? Ze Nola diska? deitzen da? Diska, argia. Lux, latinez. Bai, Lux latinez. Justo uste du... Edo grekeraz. Grekeraz Lux, beda? Ez. Ez, dut ez, no? Baina diskaren grekeraz hitz egiten da baita. Bai. Ez dut oso entzun, baina, bueno. En hebreo. En hebreo también? Bai, en hebreo también. Igual... Kantzelablea, eta. En hebreo, baina, bueno. Ni justo pentsatu nuen hori, hebreo, a ver, zer esan duen. No sé, Jaban Agila... eta, ez dakit. Alemanieraz. Baina. Alemanieraz eta latinez egitea, pizkat justifikatuta dago baita diska hori tematika, opera tematika edo tematika religiosoa izan den. Gero, suposatzen dut, erabili diren beste hizkuntzak baita dutela haien proposamena, haien esanaia. Bai, esanaia. Baina, bueno, sin más, nik entzun nuen justo baita Salamankatik bueltan. Bai. Diska osoa, porque algun abesti bai, baina diska osoa berez hasieratik amaierara entzun nuen hori busean, eta, bueno, nire impresioa nahiko ondo, azkenean egia da saiatu dela gauza ezberdinak egiten, egia da baita pizkat,
fumada dela pixka abesti fumada, bai. batzuk, tema hori orkesta bezala egiteko tematika hori niri gustatu zait, Bai, hori bai. musika hori orkesta bezala, eta sin más, niri abestirik gustokoena pizkat La Perla, pero La Perla. porque badaukat Eres debilitatea por los corridos. Raúl Lover o... Osea, ez naiz ezta Raúl Lover, ezta Rosalía Lover, baina corrido Lover bai banaiz. Ah, bai. Eta orduan, La Perla nahiko gustatu zait. Ba, niri ez dakit, Ni orain nago Novia Robot entzuteko gogoekin, ez dut entzun, eta Bai. igual, Dios es un stalkerren bertsio finala, azkenean berak uste dut atera duela, Horren astean komentatu nuen snippet batzuk egon zirela, eta han agertzen zen el snippet de francotiradora, ez dakit hemen gaudenok entzun dugunik. Nik ez dut entzun. Bueno, ba, Dios es un stalkerren abesti osoa, pues ez du atera du bakarrik atal bat, eta a mí me falta Vale. atal hori, porque, no sé. Da, Spotifyn dagoen diska baita, ez dago osorik. Osea, geratzen dira baita 3 abesti, Zeintzuk, bakarrik formato fisikoan daudena. eta zeintzuk dira. Begiratuko dut txuleta. Badakit Novia Robot Novia Robot. dela hoietako bat. Nori dago zuzendua Novia Robot? Bueno, ez dakit nori dagoen zuzendua, baina aipatzen da TikToker famatu bat abesti horretan, eta satirizatzen da, satirizatzen ez, baina kritika egiten dio. Berak pues, sin más, berak duen figuraren esanaiari edo. Eta No, TikToker honek da Rorro. Rorro. TikToker. Pablo, quería que le diese un disco. Badakizu, es Pablo, quería que sacase un disco, bai. Ba, hori, Novia Roboten egiten du Rorroen edo Rorrok errepresentatzen duen figuraren kritika, Bai. eta gero badaude baita Fokurrani eta Jean direla beste bi abesti Besteak ez diren atera. Formatu digitalean, baina bai formatu fisikoan. Jo, interesgarria. Nik ez ditut entzun. No, nik ez da. Badakit Novia Roboten letra zein den, bilatu nuelako, Bai. baina ez dut entzun. Uste dut, abestia. gainera, igo dituztela, baina gero edo bere taldeak Edo manager. dagoela horren atzean, Firma, bai, diskografika. hori, ia besti guztiak kendu dituzte Bai, ni bilatu nuen, internetetik, eta bastante ez nuen putada. inon aurkitu. Dago Suposatzen dut, esaldi bat, Novia Roboten, borroten. Bobot. Que viva la electronic putxain. bai. Que viva Electronic Putxaina. Bai. Hostia, bastante Bai. en contra con el disco, o sea, nik uste dela igual abestirik, arrarona ez, baina igual tematika eta lirikak igual dira, como alde batera uzten dutela Bai, tema erlijiotasun hori, ¿no? religiosoa, bai. Es que, Hostia, Putxaina, es que egia esan ez dakit zer jartzea, pentsatu. la verdad que es muy guapo, baina. Badauka hori, pizkat tematika religiosoa, eta zuk esan duzu, ezta? Soy de Lulu. Entrevistetan eta, elgarrizketan egon dela esaten, orain, pues, erlijiora Bai, a ver, aldatu es dela. que nik uste hori, no sé, igual, ez dut gogoratzen el malquerer, eta, no sé, ez dut orain buruan, eta ez dakit zenolako Omala. jarrera zuen, hostia, Bueno, iztere. korte. Bueno, gaur locos da berriro, así que ez du importa. Jarriko dut, bale, zu Bai, segiten. jarrituko dit, bueno, eitengo peserakin. Bueno, aprobetxatuko dugu, eta igual egingo dugu gure tier lista, Vale. edo diskaren inguruan. Eta, bueno, zein da zuen abestirik gustokena? A ver, nirea porcelana igual. Porcelana. Bai. A Buen ver, tema. Jone, zurea. Nirea bian ere, baina gehiago entzun behar dut dizka orain. Nik baita. Nirea igual, Dios es un stalker, baina naizolako un puto básico, eta sin más, porque me gusta bailar. O sea, hori da, igual, nire arrazoia. Baina gero, La Perla está bien, corredito, Bai. tumbado, eta, bueno, justo gaur publikoa daukagu, publiko bakarra, ezin duzu ikusi, baina justo igual ikusi dudan bakarlarik onena, bakarra ikusi dualako, eta bueno, gure horatzean daukagu Julen Pazartundua, gure Mediledioko aurkezlea, torri da eta ez du zer esan nahi, baina, bueno. Bai, hor doa. Agurtzera derrigortu naute, beraz, kaixo. Kaixo, aiegaldea osoari. Zelan
zeran errekatuak, Ondo, ondo, egin dituzu. Eginda. Eginda, eginda. Lehenengo batek eskatzen duen gutxienekoa egitea da, eta eginda. Ondo. Oso ondo, ba, Ondo. eskerrik asko etortzeaga. Da, bueno, Julen, zuk entzun duzu Rosaliaren album berria? Bai. Zein da zure abestirik gustukoena? Gustukoena, italieraz dena, izenburua gogoratzeko Ah. kapaz naiz izango. Mio Cristo Piange Diamanti. Hori, ostia. Ah. Bera salea zara? Ez dakiz orionez edo zoritxarrez, bai. Jo, oso ondo. Pavarotti, zein da zure bera abeslari gustukoena? Plácido Domingo. Rosalía. Bien tirada. Eta zurea, Larra? Ba, ni, bueno, ja esan dut, ez da? Egin dut spoiler, Bueno, La Perla. Perla, Rio Salea. Bai. Justo geratzen da mainstream, bezala, dela abestirik pues, famatuena, Bueno, bergain bai. kenduta, baina, bueno, Gairren ostean. claro. Azkenean, bueno, single atera zenez, pues, azkenean izango da gehien entzun dena, baina, bai, La Perla, eta gero, baita Dios es un stalker, Es que eta eso es un stalker. Jo, que la rumba del Reliquia ere oso perdón ondo dago, deitzen da, Zein? ezta? Reliquia bai, baita. La rumba del perdón, uste dut. Hori ez dut entzun. Ez dut entzun osorik. Bai, da justo azkenengo Estrella parteko Morenterekin. Hostia, diskoa. da. Estrella Morante, Zein? Iban los Estrella toros. Morante. Taldea. Zer Ez ezagutzen? dut ezagutzen, la verdad. Bueno, da talde bat edo? Taldea, da bakarlaria. Da bakarlaria? Bai. Bai, me lo he fumado. No, Estrella Morante, bai. Edo horiek ez dira daukatena diska Omega deitzen dena. A ver. Es que ez dakit orain, baina Estrella Morante, bai, bakarlaria da, no? Bai, bakarlaria da. Bai, me la he fumado, pido perdón. He ido de listo eta... Ba, hori justo ez dut entzun. Baita, Espainiar Sauvignon flamenko Blanc. abeslaria. Bai. Mea Sauvignon culpa. Blanc Besteak baita beste, gustuko zait. Kepa Junkera musikariaren eta Dulce Pontes abeslariaren lankide izan da. Como dato. Ba, nik ezagutzen dut, por Omega diska ezagutzen dudalako, baina... Ez que Entonces nik ez nuen dut talde ezagutzen, bat la zela. verdad. Más. Omega... Omega reggaeton. Omega reggaetón, bai. Me encanta el reggaetón. No, Omega, una movida andaluza, sin más. Bueno. Eta, bueno, zuk daukazu... Zer gehiagorik? Zer gehiagorik, gehitzeko, Rosaliaren inguruan. Egia esan, ez dut ezetz. Ez. Que, a ver, diskoa nahiko fumada da, ezta? Osea, egia esan, bueno, nik uste dut, bueno, egonda, osea, musikan sartuta, bai, hainbat denbora egonda, ja. azkenean influentzia asko jasotzen dituzu eta gauzak probatu nahi dituzu. Eta nik uste, izan dela, pues, pizkat hori, pues, igual Bad Bunny bezala pizkat, azkenean, influentzia asko jasotzen dituzu. Eta guzti hori plasmatu nahi duzu zerbaiten, eta zure artean, edo, azkenean sampleak edo kolaborazioak egiten, edo gauzak probatzen, eta nik uste dut izan dela bere hori egiteko diska. Ja. Gero, atxetik doan pertsonaia edo hori esan duela erlijio edo kristaura Hori, konbertitu adibidez, edo. zuk uste duzu dela... Hori izan daitekela pertsonaiaren edo justo albuma ateratzeko diskurtsoa. Eta justo albumarekin lotzen duzu edo bizi dugun garaiarekin? Pues egia zen ez dakit. Osa ez dakit, justo hori, da kaini guzti egiten duen por cierto, la verdad. Bueltatu da, Kanye West, Ja, bueno, bueltatu da. Beti dago, hortik. Baina da kaini guzti egiten zuen similarra. Azkenean hori, pertsonai bat azako interpretatu, incluso bere... Zuk uste duzu, honekin, Luxekin, katolizismoa bueltatuko dela gauza pop edo mainstream bat esatera? A ver, nik uste dut Rosaliak pizkat berandu dagoela. Modo honetan sartzen. Nire ustez, Azkenean duela ja urte batzuk interneten egon zen katolizismoaz larpeatzeko edo ja, baina hor bolada oso gauza hori handia, beti geratzen dira hori en el background. Osea, bai, baina nik uste justo ja hori gainberan dagoela, eta erlijioa gainberan dago. Erlijioa gainberan dago. Bai. No seamos cristianos. Esto,
Hot fuck. Hot fuck. Nik uste, igual, bai lagunduko duela pixka katolizismora, Bueno. mainstreamera ekartzen, Ikusiko dugu. No sé, igual da nire perlada, baina igual berriro jendea hasten da mesetara joatera, eta, jo que sé, bautizarse, ¿sabes? Eta hori bueltatuko Bueno, da. hori Batailua bueltatuko da. dagoen bai, osea, bautizarse eta Jaunartzea igual bueltatuko da. Igual jendea orain bueno. hasiko da Hori ikusten dut, baina gero jaunartzea egiten por la moda, por Rosalía. hortik aurrera gero rutina bihurtzea edo bueno, no sé, ez dakit, Osea, nik uste dut izango dela un pico temporal, eta listo. Bai, zuk uste duzu hori. Nire ustez. Igual baina, bueno, gero ez aterako du... Ez naiz gizartearen puto, ez naiz soziologo, ez Gero- naiz ezer, ¿sabes? Egite esaten dut por esan. Por esan. Esaten dut por esan. Por esan. Zuek zer deritxo zue? Kristautasuna bueltatuko da Rosaliaren eskutik, ala ez. Galdera erraza. Galdera erraza, galdera Rosaliak noiz argitaratu zuen diskoa? pasan astean. Ostiralean. Ostiralea. Iganten ez nintzen lauden egon, figatu zineten Elisara gaztegiago Nik ez nintzen gabe, oso. Dut igual, para bat pertsona bai, igual horbitu ziren ara, baina nik uste oraindik lotxa dagoela sartzeko. Eta uste dut konfunditu zirela eta Masantiniren txokora sartu zirela. Total. Nik uste, lokal batean daudenak bestean ere egoten direla. Bai, begol bai. Ni iganten ez nintzen, ez laudinen sodupen egon horregatik, ez dakit. Zatu beharko, nik uste horre egin beharko litzatekela, zera, ikerketa, ez, lana, ez igande batean eguerdiko 12etan, izaten ziren, mesak. Zun idea. 8-9 urte nitunean, bai. Bai, Claro, jaunartzea nuen. joder. Zuk ez nahi, horregatik, 8-9 urterekin elkarrekin joten ginen. Nik ez Zuk nuen ez. egin. Nik ez. Zularra? Ez nintzen egon. No, jaunartzean. Jaunartzean. Jaunartzea bai egin dut. Nik ez. Ondo. Foser badakizu. Bai, por la gui. Bai, por la hori gui. esaten dute beti, baina gero... Bai, disko Rosalía, bai. Sí. Rosalía regala Wish con Lux. Vuelta la Wii, vuelta el catolicismo. Claro, ni egin nuen guiaren garaian, Bai, nire adinekoak be. Eta nik ez nuen oparirik izan, porque no hice la comunión. Nengoen, han Elisan ikusten, elegante hori bai, ja nintzen elegante jantzita, baina ikusi nuen hori, esan nuen, baina puta mierda, eta ez nuen egin. Eta berri izan duzu, Rosaliak disko bat ateratzea, Bai, eta orain egingo dut, birplanteatzeko. egingo dut, nola ditzen da horrengoa, konfirmazion, Claro. eta Elisatik eskondu, eta bataiatu ere ez. bataiatu bai. Ah, Baina hori, sin más, familia kontuak dira, gero ja, sin más. No, ez du garatuko, por si acaso. Por si acaso. No. A ver, orain, ja, interview. Interview eskonduko zara, ez. Ez naiz eskonduko. Baina, bueno, Rosaliarekin igual bai. Sagrada Familian, berak nahi badu, baina Sagrada Familia. hori, bukatuta badago. Ba, bueno, igual, osatuko gara, igual, Beste algun bate, munduko beste beste alde batera, kristautasuna eta erlijioa ere, jorratzen duen talde batera, eta orain igual, hemen Espainian, egon ez ezaguna dena, baina gaur ekarri dugu, Larra eta Biok giz taldea. Bai. Ezta? Guzen plurala. Guzen plurala, gizera, Guz dela antxarra. antzarra, Pues giz. Plurala. antzarrak. Antxarrak. Bai, lekitio jai famatuaren omenez jarri zuten izena, eta, Claro, bai. Egon ziren behin lekeiten eta bueno, talde hau, nongoa da, Larra? New Yorkekoa ez da? Nongoa, zehazki? New York, baina ez dakit. Brooklyneko dira, bai. Ah, Brooklyn, anda. rock taldea, ez, Bueno, bai, indie rock edo. indie rock. Igual hemen, Ez que azkenean rock oso Ja. amplioa da, ez da? Baina, oso, bueno, oso Frank Zappa saleak nik uste direla, baina, bai. bueno, Jordi Grip bezala. Jordi Grip bezala, bai. Duela bai. bi kapitulu Zute- komentatu genuen. Frank, eski, uste dut, zidela Afrika, eta ja, peserakoak galduta daudela, eta hemen, Bai. erabaki dugu gaur, ekarri dugu la Kriston frikada. ¿Usted quién es? Usted Pero ¿Usted quién es? Ba, giz gara. Bai. No, eta, zima, eski gustoko dugu taldea, eta uste dugu, igual, laudiora, Rososki ekarri genuen bezala, Rusoski ekarri genuen. famatu bihurtu genuen Rososki herrenetan, eta jaietan ikusi dugu nola
leku guztietan entzun den, eta askotan etortzen zen jendea gure gana esatera, lo escuché por ti. Joder, de nada. Horregatik, eta... Bueno, a ber, agian gizekin bada pizka bat kasua, baina Rususkirekin ez dut uste. Nik uste bai. Baina, bueno, giz, atera duela diska iraiaren amaieran. Bai, iraiak 26an, Iraiak 26an. diska. Nire urte betetze egunean. Bai, jode, Nola? bere urte betetze egunean. 25, jode. Pues mira, justo September, ni ere miratzeko. iraiako naiz. Iraiak 14, dia 8. Bueno, eta... Bueno, pues justo atera dute diska hau, atera zuten diska hau, Bai. abuztuan uste dut atera zutela haien taxes Taxes. singlea, taxes euskaraz zergak dira. Osea, bueno. Duolingo Más- klasea. Abizitzearen, egon naiz lehen eluiar begiratzen, dena apuntatzen, eta, bueno, abizatu behar dut, gaur dela, igual, gehien prestatu den programa, eta uste dut ikusten dela, Oso ondo. que Eta ez dut ez prestatu, Osea, egon ginen atxo, hitz egiten, eta prestakuntza izan zen bakarrik, bueno, bueno, zeri bai, buruz hitz egingo nuen, behintzat esatea, egin eta dugu listo, eskaleta bat, eta Julen, jakin dezazun, eskaletan sartuta zaude. Bai, basaude. Ez dut ulertzen zergatik. Sin más, eske bagenekien etorriko zinela, eta erabaki genuen, jarriko dugu Julen, igual, momenturen baten sartuko dela, eta, sin más. Bueno, sartu bai. Sartu bai, Baina baina igual bai. zerbait esango zenuela, sin más. Vale. zerbait esan dut. Zerbait esan duzu, bai. Bai, Nik ondo, beretan ondo. uste nuen, duela 20 minutu idatzi didazunean, berandu nentorrela, azkena nintzela iristen, eskatuta errekadua egin gabe utzi behar nuela. Sí. Vale. Jarri. Bai. Jarrituko dugu... Hori izan da eskaleta, bale? Osea, atxo Joser eta biok. Bai. Denbora asko egon ginen, hau prestatzen, eskaleta prestatzen, Bai, denbora asko, 10 minutu. Gaur hitz egiteko eta... Larrak Eta arazo gidoia batzuk izan ondo zituen izateko. ordenagailuarekin, nik arazo batzuk izan dituen argiarekin, eta igual 10 minutu iran behar zuena, 20 minutu iran zuen, baina, Bai. bueno, zela bi, no? Bueno, Bueltatuko gara, bueltatuko gizera, gara, que bai. se nos ha ido. Eta, bueno, sin más. Hori, zergak abestiarekin, kriston arrakasta izan zuten, eta gero ja, pues hasi zen Canal del Hype, Trinidad singlea ere atera zuten. Trinidad igual ez zuen hainbesteko arrakasta izan, baina, bueno, nik uste diska nahiko arrakastatua izan dela, no? Bai, osea, nahiko komentatzen ari da, A ber, oraindik ez daukate hainbeste reperkusiorik, baina, bueno, pizka... Bueno, Osea, hainbeste pizkanaka... dinote bizitak edo, osea, Ja. Spotifyren eskutsak edo begiratuz. Ja. Gero, pop kulturan edo Bueno, nik uste orain lortu dut. jende asko dagoela haiei buruz hitz egiten eta disko honei buruz hitz egiten eta analisiak egiten eta de todo. Akizu, ze nota eman zuen Fantanok diskari? Eske, lehen ikusi dut bideo labur bat eta zeuden haiek bi, osea, Giz eta Antoni Fantano. Bai, baina hori da 2023ko diska atera zuten. No, 2024koa. Ze nota eman, bueno, berdin zait. Zazpi bat. Antoni Fantano Zazpi bat. esaten duena, me la trae al pairo. No, Antoni Fantano ezagutzen ez baduzue, Bai, burusoil bat. Burusoil bai. Burusoil bat eta musika hitz egiten du eta Bai. notak ematen ditu eta listo. Ez duzue Gu gehiagorik esan. jakin behar. La verdad. Eta, bueno, sin más, ibilbidea aipatzearren, Giz taldea 2016an sortu zen, baina haien lehen abestia 2021an plazaratu zuten, logo edituzte dut deitzen dela, baina ez dut entzun. Eta ja, nik abuztuan ezagutu nituen, eta uste dut abuztuan Bai, Bai, haiei buruz hitz egin genuen. bai, egon ginela buruz hitz egiten, eta, bueno, pasan urtean atera zuten 3D Country albuma, eta nahiko arrakastatua izan zen ere, ez Getting Kill bezain arrakastatua, baina nahiko arrakastatua, Getting Kill azkenengo diska dena, eta han, pues bueno, zuk abesti batzu, osea, Bai, hor- osea, entzun dute diska osoa. Osea, bueno, entzun nuen osea, lehen alditan, joder, pizkat, hasieran egin zitzaidan pizkat raroa.
arraroa edo zaila entzuteko. Eta berez baita bere ahotsa delako pizka bat, ez dakit, ezberdina, ezta? Eta Ja. badu baita abesteko pues, berezitasun hori, eta entonatzeko berezitasun hori. Bai, Eta baita, nik uste dut izan zela Long Island City Here I Come, bai, entzun nuen lehen abestia, eta egia esan pizkat luzea da. bai, bizka, luzea, bai. Eta baita ez da entzuteko erraza. Ja, no, ez da erraza. Baina, bueno, Baina, azkenean, bueno, oitzen zarenean, nire ondo gustatu dago. zait diskaren tematika, eta badauden abesti asko oso Oso ona direne. onak direnak. Eta niri, bueno, egin gustatzen zait abestia, hau Hau Page du kokain, bai. kokainaren herrialdean, gaur, dena itzuliko dugu. Bai, kokainaren herrialdean eta egiten dio referentzia Agur, bainat. egiten dio referentzia em, kuadro bati, ezta? Eta baita, Zekit. bueno, ez, bai, ikusi dut egiten dio referentzia erdiaroan kokain lekua edo zela joder, no esaten da abundantziaren lekua, ez dakit nola esaten den oraintxe bertan. No esaten Zekit. abundantzia. A ber, Igeriketa. euskara irakaslea. Oso galdera hona, baina lan orduetetik kanpo harrapatu nauzue. Claro. Bueno, Bai, ja, berdin, sin más. Lu Jarregui nahi ondo funtzionatzen du, ez, Foser? A ber, Abundantzia. Bueno, Oso galdera. egiten du referentzia hori, abundantziaren leku honi, eta osea, berez, kuadro honek, edo referentzia egiten dion kuadro honi, ugaritasuna. ugaritasuna, claro. Edo, paratasuna. Erreferentzia egiten dion kuadro honetan, pues, agertzen dira, tres reventaus, Bai, lurrean. Bakoitzak errepresentatzen duena klase sozial bat, edo. Bueno, garaikoa, azkenean noblezia, erdiarokoa. bai, noblezia, Kleroa, kleroa eta herritarrak. errisea. Eh? Errisea. Oratores, Bai. laboratores, Zuk jakingo Oratores. duzu hobeto, bai. bai. Eta hori, agertzen dira todo reventaus, Bai, baina badaude ugaritasunaren herri honetan, baina azkenean agertzen dira como no sé, ez dakit nola esan, dena izan da, baina ezin manejatu, básicamente. Sin más, perla da. Ikusi dut lehen, ja. eta Informado. bai. Ba, igual entzungo dugu, bai, no? entzungo dugu abestia. Entzungo dugu abestia, bueno, eta Bai, uste para dut descansar. Bai, bideoklipa bideoa ere dago, badaukagula, Bai. así que ikusiko duzu eta ikusiko dugu. You can stay with me, baby. You can stay with me, and nobody would care. You can stay with me. You can stay with me, and just pretend I'm not Ba, there. bueno, hor izan da, entzun dugu. Bat. Nire ustez abestirik onena, Oso polita da, Osea, eta accesibleena baita. entzunez baduzue, gomendatzen dugu hemendik entzutera, porque nahiko abestiona da, nahiko polita eta nahiko tristea ere. Bai. Bideoa nahiko tristea da. Eta, bueno, Eta abesti honetan komentatzen da like a sailor Like a sailor, bai. in a green Bai, big boat. arrantzale bat bezala. Hemen, pues, justu Euskal Herrian Itxasontzi baten. badugu pizkat hurbiltasuna arrantzalei. Eta, bueno, abesti honek hitz egiten du amodioaz eta Amodioaz, bai. bai, amodioaz. Zer nolako amodioaz. Amodio zaila. Amodio Eta needy, ez dakit nola esaten den. Needy? Needy. Bai, eske ni naiz ingelesa, bai, naiz un puto anglosajón. Needy. Ez dakit, ez needy, baina clingy. Clingy, joder. Abesti asko. Me cago ere.
Baina hori, Niri, como... a ber, niri nola dauzkaz, behartzu. Claro, hori, Behartzu. behartzu, bai. Behartzu. Osa, azkenean hori. Bueno, abeslariak Jode, eskatzen dio gaur igual da, en plan, euskara Duolingo klasea, Bai, zorrea justo Julen eta erabaki dugu gaur Duolingo klase bat egitea. hitzak irakatziko ditugula. Erabaki duzue gaur euskaraz egitea saioa. Bai. Eta, bai, ez egiten da, hori, amodio behartzu bat, ez? Eta Ojo, nola oso ondo. abeslariak bere maitearen beharra duen eta behar pizkat triste bat, incluso hori. Eskatzen dio, ia, en plan, suplikatzen, ez joateko eta arekin geratzeko. Eta, bueno, generales, osea, diska osoa baita, tematika pizka bat horrela nihilista edo desesperantea du. Bueno, bai. Bai, ez duzu uste, zu. Es que depende, es que nik uste Cameron Winter abeslaria da, eta pasen urtean kaleratu zuen heavy metal diska, eta diska horretan pues, nahiko tematika tristaboa edo erligiotua izan zuen, eta nik uste abesti askotan Rosaliaren diskarekin lotuta, nahiko, tematika edo kristaboa du. Baina dinosu disko honetan, Disko Getting honetan, Killed. disko honetan ere. Askotan, osea, adibidez, ez dakiz abestietan hitz egiten du Juana de Arcoren inguruan. Ah, bai. Bastante, A ber, baina, osea, nik ez dut uste tematika horren inguruan biratzea, baizik eta. Azkenean, referentzia erligiosoak Ja. Bai. askotan erabiltzen dira. Eta nik uste tematika generala izan dela como, pues eso, tematika nihilista edo galduta egotearen tematika, Ja. pizkat gaurkotasuna baita, osea, gaurko egunean ez delako erraza agian Gazte izatea. bueno, ez gazte Gizaki izatea. Bai. Baina, bueno, zure abestirik gustukoena zein izan da disko honetan. Lehen Opaiz du kokain, eta orain Opaiz du kokain. No, Long Island City, Bai, oso ondo dago. Gero, eski depende eguna. Osa, gaur egon naiz diska entzuten, eta Trinidad, edo Taxis, baina ja Taxis ondo Taxis dago, alde batera utzi dut, porque lo he quemado. Bai. Baina guapo. Eta, bueno, hori, egin dugu baita Cameron Winterren bakarkako karreraz, edo? Bai. Nola ditzen zen diska? Heavy metal. Beste diska? Heavy metal. Ni horretaz, diska horretaz entzun dut Love Takes Miles. Love Takes Miles, bai. Nik gomendatuko nuke $0 entzutea. Zein? Osa, $0. Nola... $0. Zero. Zero. Bai. Eta zein da itzulpen? Itzulpena, joder, 0 eusko. 0 eusko. Vale, bai. 0 eusko. Osea, oso abesti polita da, eta hori, osea, gomendatzen dut bere diska entzutea, eta hori, giz entzutea. Osea, azkenean, nik uste hurrengo urtean, que lo van a petar gehiago, askoz gehiago, así que hori. Nola definituko zenuke haien estiloa edo? Osea, gizen estiloa lehenengo, eta gero? Zappa, Frank Zappa. Eta gero Cameron Winterren estiloa. Frank Zappa. Frank Zappa, eta listo. Frank Zappa, eta, jo que se, besterik, dakit, Frank Zappa nik uste. Bai, ondo. Eta Cameron Winter, pues, un tío triste. Sí. Un tío triste. Nietzsche, gure... No, Nietzsche es. No, coña. Es gara suficientemente hombrecitos. Bai, ez gara nerabeak ez da. Nietzsche zitxe egiteko. Baina, bueno, nik uste igual ja... Zeran goaz denboraz? 34 minutu. Ba, igual... Pues... Igual ja... Hasiko gara eskaletaren agurrarekin. A ver, zer ez behar genuen agurra? Agurrean ez dugu ezer jarri genuen agurra esango genuela. Esan agurra. Pasan astean agurra esan genuen, eta aitorre egon zen 5 minutu gehiago hitz egiten, así que, sin más, gaur uste dut, edo peseratik zerbait gehiago gehitu nahi duzue? Bi gauza. Bat, lehen esan duzu Foser eskaleta egiten 10 minutu pasatu zenutela, agian 11 pasatu bazenute hobeto, zaretelako kapaz izan,
jartzeko Julen Pagaza sartuko da. Sartko da, jarri duzu, Ze jarri du? Sartko. Sartko. Ez dut jarri. Hizkuntzaren ekonomia, baina neurri bateraino. Ja, bokalak jatearena ez dakit. Bai, uste dut nahiak honek jarriko duela. Bai. Aiaraldea osoak ikusi desan, eta orotu bai. Agian Julen Pagaza sartko da. Horrengoan, 11 minutu eskaini. Jarri zenuen, Agian bai. Bai, pues igual jarri jarri zen. Berdin dit. Larra eskaini 11 minutu rengoan. Eta gero, bigarrena, pasaden asteko programa ikusi ostean Manuela Esperantza gaur bat edo bat ere ez egoteko. Eta azkena, gaur ikusi dela benetan zuek zaretela musikazaleak eta ez Mazarrate eta Fon, bai. Beste biak ona datoz, hitz egitera, bueno, Pistoa zen izan, ez? Pisto. Pistoa di pesto. Mazarrate ona dator, pisto buruz hitz egitera, eta Fonbe, bastakit. Bueno, gidari bezala, da gure bronkano maitea. Da gure ratilari abotsa duena. Bueno, hori izango da. Urrengo astean, ez gara etorriko, plan, nahi eta joanek grabatuko dute, Julen etorriko da, plan, gu gara hortik, sofa gutxik, hori da. Aitzakirik gabe, plan, ez da gara etorriko, porque ya, pikao. Baina, uste dut igual, azaroaren egunen batean, egongo dela revival bat, eta aipatu behar dugu, Aiaraldeatik egiten ari direla movida bat, eta etorri alzaretela gu ikustera, zuzenekoan, eta, parte hartzera nahi badazue, eta, gonbidatzen zaituztegu etortzera, gaur Julen etorri da, eta uste dut, hurrengo astean Julen berriro etorriko dela, eta hurrengoan berriro Julen izango dugula hemen, ez dut uste, gehiago etorriko denik, baina, Julen, placer bat izan da zu etortzea. Nirea. Mila esker benetan, eta, hau izan da, Basteritzia. Oh, give it.